plan polita da eta oso ondo pasatuko dugu. Adjektiboak eta adverbioak. Aupa ikasleok, dena ongi? Aurrera. Gaur, norbait konbentzituko duzu aisialdirako plan bat egiteko. Horretarako, planaren deskribapena egingo duzu adjektiboak eta modu adverbioak erabiliz. Bai, benetan, plan polita da, eta oso ondo pasatuko dugu. Ikusiko duzu. Ados, gero arte. Bideo honetan, Amaia, Iker konbentzitzen saiatuko da lankideen afarira joateko. Lankideen afaria larun batean Etxeberria jatetxean eman izena animatu. Ze galbana. Iker zergatik? Lankidekin parranda, ez dut nahi. Plan polita da? Ez ditut asko ezagutzen. Giro zoragarria egongo da. Ez dakitua. Gurekin plan bat egiteko norbait konbentzitzeko, planaren alderdi positiboak nabarmenduko ditugu. Horretarako adjektiboak eta adverbioak erabiltzen ditugu. Euskaraz ere adjektibo asko ditugu. Adibidez, polita, ederra, zoragarria edo divertigarria. Baina kontuz, izena beti bukaerarik gabe erabiliko dugu. Eta adjektiboak hartuko du dagokion kasu marka. Adibidez, plan polita da, giro zoragarria egongo da. Lankide divertigarriak ditugu. Adjektiboen intentsitatea handitzeko oso adjektibo graduatzailea erabiliko dugu. Oso beti izenaren aurretik jarriko dugu. Adibidez, oso plan polita da. Oso giro zoragarria egongo da. Oso lankide divertigarriak ditugu. Deskribatzeko modu adverbioak ere erabiltzen ditugu. Asko daude. Ongi, ederto, primeran, bikain. Baina gogoratu, adverbioek ez dute kasu markarik hartzen. Modu adverbioak honela erabiltzen dira. Izena, dagokion kasuan deklinatuta, eta adverbioa, inongo kasu markarik gabe. Adibidez, jatetxea primeran dago, lankideekin ongi pasatuko dugu. Aukeratu bukaera egokiak. A, ak, edo ez errez. Giro zoragarria egongo da. Lankide divertigarri ak ditugu. Jatetxe A primeran dago. Lankideekin ongi pasatuko dugu. Orain, ordenatu hitzak eta osatu esaldia. Oso plan polita da. Nola erabili adjektibo bakunak. Nola erabili oso adjektibo graduatzailea. Nola erabili adverbioak. Konbentzitzeko ohiko esapideak.
Aio, eta segi aurrera.